Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu populazioa, lagina eta aldagai estatistikoa. Ikerketa estatistiko bat edo inkesta bat egiten degunean, beti aukeratu behar dugu multzo bat estatistika hori egiteko. Hau da, datuak bildu behar ditugu. Horregatik, beti definitu behar dugu populazioa, lagina eta aldagai estatistikoa. Adibidez, nahi badugu instituto bateko, gela bateko, kolorea, ikaslena, urteak, ikaslena edo altuera ikaslena aztertzea, orduan, jakin behar dugu, ze multzo hartu behar dugun ikerketa hori egiteko. Beraz, populazioa, kasu horietan, izango da institutoko ikasle guztiak. Hau da, aztertu daitezkeen objektu edo pertsonak. Baina guzti horiek ez ditugu aztertuko, asko direlako. Horregatik beti hartu behar dugu populazio horren azpimultzo bat. Horri deitzen zaio lagina. Beraz, populazioa kasu honetan izango da institutoko ikasle guzti horiek eta horietatik aztertuko ditugu, hori da laginak adierazten duena, aztertuko ditugun objektu edo pertsona multzoa. Kasu honetan hartuko ditugu institutoko gela bateko ikasleak. Gutxiago direlako eta horrela ikerketa ondo egin daitekelako. Beraz, hartuko dugu adibidez 20 ikasle gela horretatik, eta orduan 20 hori izango da laginaren tamaina. Eta beraz, adibidez, egingo duguna izango da aztertu ikasle hoien ile kolorea. Eta beraz, aztertzen ari garen ezaugarri hori, ikerketa horretan, izango da aldagai estatistikoa. Kasu honetan izango da ilearen kolorea. Lehenengo ikasleak erantzungo du beltza, bigarren ikasleak horia, hirugarrena marroia eta abar. Beraz, aldagai estatistikoa da kolorea. Eta izango da aldagai estatistiko kasu horretan kualitatiboa. Hau da, balio hauek kualitate bat adierazten dute. Hau da, ezin dira neurtu. Beltza, horia, marroia, koloreiek ezin dira zehazki neurtu, zenbaki baten bitartez. Horregatik dira kualitatiboak. Egiten badugu beste inkesta bat, gela horretan ikasleen urtei buruz, hau da, ze urte dituzten, 20 ikasle horiek, ikustegu lehenengo ikasleak erantzun duela 12, bigarrenak 13, hirugarrenak 12 eta bar. Beraz, horiek dira zenbaki zehatzak eta gainera dira zenbaki osoak. Horregatik dira aldagai estatistiko kuantitatiboa izango da kasu honetan urteak. Urteak izango da aldagai estatistikoa eta balioak osoak direlako, aldagai estatistiko hori izango da kuantitatiboa. Aztertzen badugu beste ikerketa batean, gela horretako ikasleen altuerak, kasu honetan, zenbakiak ez dira osoak, zenbaki hamartarrak dira. Izango dira kuantitatibo jarraituak. Aurrekoan ziren kuantitatibo diskretuak. Diskretua da osoak direlako.
eta kasu honetan dira kuantitatibo jarraituak, hamartarrak direlako. Hau da, hartu dezakegu tarte bateko edozein balio bat. Bai? Aurrekoan diskretuan, 12 eta 13 artean daude zenbaki gehiago, baina zehazki hartu behar ditugu edo 13 edo 12, ez 12,5. Horratira kuantitatibo diskretuak. Beste kasu honetan, ikerketa honetan, altueretan, hamartarrak direlako, tarte bateko balio guztiak har ditzazkegu, orduan dira kuantitatibo jarraituak. Eta aldagai estatistikoa kasu honetan izango da altuera. Bale? Hau da, populazioa, lagina eta aldagai estatistikoari buruz, horri buruz, jakin behar dezutena.